Kaixo guztioi. Bideo honetan, deklinabideak ondo nola erabili erakutsiko dizuet. Hasteko jakin behar dugu deklinabidea hitzen amaieran jartzen den atxizki bat dela, marka multzo bat, eta atxizki hori, deklinabide hori, informazio bat ematen digu. Esan nahi ezberdina du, depende ze jartzen diogun edo ez. Hemen ikusi dezakegu adibide honetan, etxea, txakurra, hainbat ume, maia, medikuak, eskola, baina depende ze atxizkia jartzen diogun, ze deklinabidea jartzen diogun, etxera nora izango da, txakurrarekin norekin, umeri nori, maietan non, medikuen gana noren gana, eta eskolatik nondik ez da. Deklinabide bat, marka bat izango du, bale? Eta galdera bati, erantzungo dio. Jakin behar dugu ere, deklinabide marka bakoitza edo kasu bakoitza, mugagabea singularra eta plurala duela. Singularra da, gauza bat, pertsona bat, ekintza bat, animalia bat edo denean bakarrik, eta plurala, bat baino gehiagoa direnean. Eta mugagabea, hainbat kasutan erabiltzen da. Adibidez, Bilbo goratuko dugu. Nik hemen eskematxo bat egin dizuet. Kasu hauek oso ohikoak dira. Erabiltzen dugu mugagabea, normalean zenbatzaile zehaztu gabeekin. Hainbat, zenbat, ugari, asko, gutxi. Horien alboan doan hitza, deklinabide marka horretan mugagabea izango du. Beste aldetik, zenbakiak erabiltzen ditugunean, kantitateak erabiltzen ditugunean, 2, 3, 4 milioi, 500.000, berdin du. Zenbakiekin ere, zenbakiren alboan doazenean, erabiltzen dugu mugagabea. Eta azkenik ere, bilgogoratu behar dugu izen bereziekin ere erabiltzen genituela. Orduan, 3 kasu horietan, ez ahaztu, beti erabiltzen dela mugagabea. Ze gauza gehiago jakin behar dugu. Hemen ikusten duzuen ez taulatxo honetan, depende, adibidez, nor eta nork kasua, ze besteak igual hobeto ikusten dira, baina nor eta nork kasua esango duzu, eta noiz erabiltzen dugu, eta zergatik ezberdina da, nork kasuan kalea eta nork kasuan ak jarri behar dugun, hau da, ergatiboa jarri behar diogun. Oso erraza da. Fijatu behar gara, aditzan, eta landu dugunez, aditz trinko batzuk badira nork kasukoak, eta beste batzuk nork kasukoak. Orduan, adibidez bi esaldi jarri dizuet zuek oso argi ikusteko. Ikaskidea lekutik jauzi da. Ikaskidea singularra erabili dut, mugatu singularra. Eta nor kasua da, a bakarrik jartzen diot eta a esak zergatik da daukagulako eta da izaneko aditz trinkoa da. Beraz, aditz trinkoa nor erabiltzen dugu horretarako. Gero, nork kasuan jarri dut ikaskideak, eta mugatu singularra da ere, etxerako lanak egin ditu. Kasu horretan nola ditu daukat eta ditu ukaneko aditza denez, erabili behar dut nork eta jarri behar dut mugatu singularrarako ak. Horretan fijatzen bagara oso erraz ikusiko dugu, Eta azkenik, ze gehiago edo ze sortu aldizkigu dudak edo. Noren eta nongo, naiz eta landu izan, agian dudak egon aldira. Badakizue hauek erabiltzen ditugula izen lagunak bezala. Izenaren aurretik doazenak eta informazio bat ematen digutenak, adjetiboak bezala. Izen lagunak bezala erabiltzen ditugu. Zer ezberdintasuna dago? Noren erabiltzen dugula jabego bat adierazteko, hau da, norena den jakiteko,
vale? Eta nongo leku bat adierazteko, zein lekutan dagoen jakiteko, bai? Orduan hori buruan izan da, oso erraza da ezberdintzea bata eta bestea. Naiz eta euskeran, pizka bat hori, zalantzak sortarazi aldituela bakoitzen, bale? Baina, bueno, hori argi izan da, gutxi gora bera deklinabideak jakingo ditugu nola erabili. Jakin behar dugu ere, eta hori izango da hurrengo pausua, deklinabide marka bakoitza, zenolako mugagabe, zenolako mugatu singularra eta zenolako mugatu plurala daukan, ondo erabili ahal izateko, vale? Bueno, hau izan da guztia.